Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu determinanteak zelan kalkulatzen diren bi bider bi dimentsioko matrize batean. Demagun matrize hau ematen dugutela, A matrizea, eta eskatzen dugutela kalkulatzea bere determinantea. Ez da gauza zaila. Lehenik eta behin zelan adierazten da determinantea. Jartzen da matrizaren letra berdina eta sartzen dugu honela. Balio absolutua balitz bezala. Eta jartzen dugu berdin. Orain, matrizeko elementuak jartzen ditugu, bat 0, hiru bat, baina orain parentesiak jarri beharrean, bi lerro vertikal jarriko ditugu. Modu honetan adierazten da, ari garela kalkulatzen bere determinantea. Eta determinantea kalkulatzeko egingo duguna da. Hartuko dugu diagonal nagusiko elementuak eta hien arteko biderketa egingo dugu, beraz geratuko zaigu. Bat, bider, bat, ken beste bi elementuen arteko biderketa. Hemengo diagonaleko elementuen biderketa. Kasu honetan izango litzateke 0, bider, hiru. Izango litzateke bat, ken 0, berdin, bat. Esaten dugu A matrizearen determinantea balio duela bat. Zelan idazten da modu orokorrean, bale? Modu orokorrean idatziko dugu, formula eta ikusten duzuenean jakiteko nolakoa den. Imaginatuko daukagula A matrizea. Eta A matrizea adierazteko egingo duguna, nahi dugunean modu orokorrean ezin ditugu zenbakia jarri, hori modu zehatz bat delako. Hemen jarriko dugu A letra txikia, deitzen denez, A letra txikia, guztiak deituko dira A, baina haien artean ezberdindu behar ditugu. Gogoratu, hauek direla lerroak eta hauek direla zutabeak. Orduan, lehenik eta behin jartzen dut, azpi zenbaki bezala, zenbatgarren lerroan dagoen. Hau dago lehenengo lerroan, eta gero zenbatgarren zutabean, lehenengo zutabean. Hau begiratzen badugu, dago lehenengo lerroan baitere, baina bigarren zutabean. Hemen begiratzen dugu, hau ja dago bigarren lerroan lehenengo zutabean, eta hau dago bigarren lerroan eta bigarren zutabean. Gogoratu matriz honen dimentsioa dela bi bider bi. Lehenek eta behin jartzen da lerroa eta gero jartzen dela zutabea. Zenbakiak beti lerroa eta zutabea, lerroa eta zutabea. Vale. Orduan, modu orokorrean horrela idatzita dagoenan, esan dezakegu A matrizearen determinantea izango dela. Diagonal nagusiko elementuak direla hau eta hau, eta diagonalean dauden elementuak beti dauzkate zenbakiak azpiindizeak berdinak. Hau da, jarriko dut beltzez, A bat, bat, bider, A, bi, bi. Diagonalean dauden elementuak beti dauzkate zenbakiak berdinak, eta da hau eta hau. Eta orain kendu behar dizkiogu, diagonalean ez dauden elementuen arteko biderketa. A bat, bi, bider, A bi bat. A bat, bi, bider, A, bi, bat. Eta hau da, zelan idazten den, bi bider bi matrize baten determinantearen formula modu orokorrean.